Euskal Herrien hemengoa bazara nik uste kafe Antxokin jotzea da lo más. Bai, hasik eran igual super urduri. Super urduri. Claro, hemen, eta onja zenbat bider jo egulon. Onja, claro, hemen danak ezagunek eta... Lau edo bost jo ditugu, osake ja... Hemen ja etxan egotea ez da. Ni behintzat nire esperientzia da jotzen nik, eukieten soinuik hoberena izan dela, ez? Euskal Herrian leku desente daude jotzeko, ez? Gaztetxeak, lokalak eta ni beti burrukan, edozein musikariri galdetzen barezu beti burrukan, soinuakin eta ez nahiz ondo hitzen eta nire ustez kafe Antxokia eta beste kafe Antxokiak baita ere soinurik hoberena, eskenatokia oso gustora egoten eskenatokian, espazioa dena, niretzat nire leku favoritona dela ezatia da kafe. Eta forma bera, behin sartzen zarenean, dakan forma, eszenatokia eta eskailerak eta ezagik polita da, berezia da bai. Batzuentzat badakit bihurtzen dela erdi helburua. Diskoa kaleratu eta kafe Antxokia bezalako lekuetan jotzea. Ez da berdina plaza batean jotzea, ez? Uzaudela orgoian eta jendea dagoela nahiko urrun, edo kafe Antxoki edo gaztetxe batean jotzeak eta hor dakazula jendea nahiko hurbil. Zenbait pertsona bagian animatzen dira bizkadaio eta eskailera batzuk igotzen dituzte, hor daude, ez? Nahi eta ezin, baino bai eskertzen da, gertutasuna beti eskertzen da. Se ha convertido en el segundo escenario que más veces he pisado. El primero es Anaitasuna con 17 veces, ¿no? Y luego el Antxoki, que está alrededor, o si no, pasado por poco de las 10. El Antxoki, pues, ir ahí es fundamental, ¿no? Ezagun zarazu, Antxokian, Alex. Zenbat urte dute dira, lehendabiziko kontzertua jo zenuela? Eskisuaz... Eskisurekin joko zenuen, oski lehendabizikoa? Ez dukotak orduen, bai izango dire... Mazostri biletzi urte igual. Beraz, horren beste kontzertu dira Antxokian bertan emanak, zen lehenengoa ere ez dugula behar akoratzen. Ez, hombre, Antxokiak beti dugu bere puntu espeziala, ez da, kontzertuetan eta... Zuek badaukazu gaitasuna, kapazitatea Antxokia ere lepo betetzekoa. Ze sentitzen du batek horrelako momentuetan? Ze bizi da horre eszenatoki goian? Apurbetan gure birikizek dire, Bilbon, Euskerien guni izan da beti, eta hor doien jenti eta zu ikusten datoren jenti dator parte hartzera eta zu gazen bat egera ez da, horren gehitu egin da, horrek sentimentu guztize, bigustu. Zuek musikarekin hasi zinetenean, Eskisuren garaian eta Bilbo handian musikaren panorama zein zen? Eta horrenak musiki asko zaintze bien, rock and roll asko entzuten zen, eta bertoko musiki asko jartzen zen, ez da. Antxokiz izan igual hori batu imana, Bilboke beren parte sarrien eukiban, harimie beti euki dago eta beti euki dago euskalduntasun hori, eta bertoko talderik asko egitea egin horretan banan, bai. Eta zeman dio Antxokiak Bilbori adibidez? Arnazie, sobre todo Bilbori barik izango neke Bilboko euskalduneri eta Bilboko euskeri. Oso harime bat, gorpuz bet eta plan bat egin zu Bilborako, gozen zeu zizartzen, nun gehatzen gara.
antzoki dizu, ez. Zeman dio antzokiak adidez euskal musikari? Antzokitik hasite, ja, beste sala batzuk, beste antzoki batzuk zabaltzen joan dire, eta esango neke antzokitik hasite, euskaldunek adibidea hartu dugule, zelan geusek enlik esan, edo zelan bitzete euskal talgintzako ze komeni da, ezta? Zelako lekuek behar diren, gure musiki eskaintzeko eta euskal musiki eta euskal kulturia apurbet, bizi mantentzeko, ezta? Zein da oraindik ere zuei kontzertuetan eta gehien eskatzen dizueten kantu hori? Ba, nire esango neke arkondari gara, arkondari agertzi, jentik guztokoa dago, lehenengo singela izan da, guztot hoxe dala, ez? Bueno, azuek ala eskatuta, Gatiburen eskutik, Musturrek sartun da. Da solo